hortikan oso urruti merkatu bat egiten zen, Persia nahin zuzen ere. Eta Persiara joaten ziren mundu guztiko merkatariak. Estale batzu azaltzen dira. Estaleak dirua eskatzen zuten edo ogia jateko. Baina eskaleak joan dira eta horra saltzen zaigu printzesa. Printzesa zoragarri bat. Munduko printzesarik ederrena askorentzat. Bere gaztelua utzi du eta azokara joan da, merkatura, gauzak erostera. Baina merkataria liluratuta daukate eta opariak egiten dizkiote. Tori, tori, hartu nahi duzuna esaten diote. Ainda polilla printzesa. Goiz osoa merkatuan pasako dute. Baina eguerdia badator eta bere jauregira doaz. Begira, begira zeintzu datozen. Artista batzuk dira. Funambulista. Hora, txalo, txalo, txalo. Oh, ze gauzak egiten dituzte. Baina, kontu. Sugeak zorabiatzen dituen pertsona daukagu hor. Sugeak zorabiatzen dituen, begira. Bere txirularekin, sugea txoratuta dauka. Oh. Baina guain, kalifa dator. Kalifa beldurgarria. Agintaria. Inork ez du maite. Gaiztoa da. Denuk beldur diote. Oh, kalifa eta bere soldaduak ikusten dituzue. Baina eguna pasatzen ari zaigu eta berriro eskaleak azaltzen dira. Limosna bat ematen zeden. Limosna bat ematen zeden. Limosna bat ematen. Baina eguna bukatzen ari da eta printzesa eta bere bi laguntzaileak jauregitikan berriro itzultzen dira bere beste jauregira joateko. Merkatariak liluratuta daude. Horren politia. Kusi-kusi nola dantzatzen dute. Eta pixkanaka, pixkanaka,
enpresa eta bere laguntzailea badoaz bere logelatara. Eguna amaitzen ari da. Iluna barra da eta merkatariek jaso behar dute guztia. Bakoitzak bere herrialdera itzuli beharko du. Bat Mexikora, bestea Euskal Herrira, bestea Persiara, bestea Indiara. Eta pasamortuan barna, badijoaz bere herrialdetara. Baina gaua dator eta pasamortuan, lo egin behar dute. Eta badakizute zeinekin dauden ametxetan? Zeinekin? Printzesarekin. Bai, ametxetan daude printzesa zoragarriarekin.